Hasiko garela irailaren 5ean, hau da ostegunean, Kepa Junkera eta Budinorekin. Ostiralean jarraituko dugu Klanat irlandarrak dira. Larun batean izango da proiektu polita, Jazin bere taldearekin, eta gainera nahaztu egingo du bere musika Euskal Herriko musikariarekin. Fran Lasuen, Inigo Muguruza, Esne Beltzako batzurekin, Argelia neska batekin, oso polita izango da. Eta izuzen ere, kontzertu honetaz esan behar dugula, jesarlekurik gabe izango dugula. Esan nahi dut, gradetan jesarlekua izango dira, baina gero zutik egon beharko dugu kontzertu hau entzuteko, dantza egiteko eta gustokoa izateko. Eta bukatzeko igandean izango dara 8:00 eta han bukatzen dugu Kukai eta bere lagunekin. Horrek zer esan nahi du? Haiek ere proiektu egin dutela aurten aurkezteko Getxo Folk jaialdian. Kukai ezagutzen dugu dantzaririk importantenetariko batzuk direla, errenteriakoak dira, gazteak, baina benetan esatea bada bere bihotza jarri egin dutela kontzertu edo espektakulo hau Getxon aurkezteko. Egongo dira Orekate Ekiz, Juan Mari Beltran gurekin berriro, Iñaki Salvador, gure kontzertu edo espektakulo hau bukatzeko gure folk jaialdia de lujo izango dena.